Uribe Etxebarriaren osasun egoera zela eta abuztuaren hasieran erabaki zuen espetxe zuzendaritzak presoa Leoneko kartzelatik Zabaiara eramatea. Eta ordu gutxira Donostiako ospitalean ingresatu zuten. Bere askatasuna eskatzeko ekimenak gehitu egin ziren orduan, eta Uribe Etxebarriak berak gozegrebari ekin zion, baita beste preso askok ere. Donostiako osasun zentroan egindako proben arabera, presoaren minbiziak ez du atzera bueltarik, eta espetxe zuzendaritzak 3. gradua onartu zuen Uribe Etxebarriarentzat. 15 egun geroago, Jose Luis Castro kartzela zaintzako epaileak presoa ospitalean bisitatu zuen eta baldintzapeko askatasuna eman zion. 3. graduaren inguruan isilik egon zen fiskaltzak, baldintzapeko askatasuna errekurritzea erabaki zuen orduan, eta horrela erabakia Auzitegi Nazionalaren esku utzi zuen. Denbora honetan, Uribe Etxebarriak ospitalean jarraitu du, eta batetik presoen aldeko taldeak, eta bestetik AUBtek hainbat ekimen egin dituzte. Biktimen erakundeak gogor kritikatu du baldintzapeko askatasuna, eta idatziz adierazi dio barne ministroari. En la carta queríamos transmitirle al ministro lo que sentimos las víctimas ahora mismo, el rechazo total a esta decisión. Fernández Díezek ordea, erabakia legeari jarraitu zartu dutela defendatu du. Aunque nos duela, Bai biktimen aurrean, baita bere alderdikideen aurrean ere. si no lo hubiéramos tomado, me atrevo a decir que hubiéramos incurrido en prevaricación. Oporren bueltako aurreneko bilera gogorra izan zuten Alderdi Popularrean. Las leyes no quieren que nadie muera en la cárcel. Maior Oreja eta Esperanza Agirre buru, hainbat kidek aurpegiratu zioten Rajoy presidenteari Uribe Etxebarriaren auzia.